Aizu hemen, nintzen ordenagailuan kantuak ateratzen 40.000 pesta ala duro esan nahi zuen Maria Luisak, ez dakit pagoa indik ikasi duen, baina lasai urtarrilaren bat arte, izango du eta bertatik bertara euroari buruz ikasteko aukera eta betakuk. Sarean murbildu behar dugu eta hasteko irratia.com. Lordi txalekin bemarra dukagu. Lordi, ere hor ez da, sarean murgildutago, Bota? Bai, entzutegu, Bai? Bai, Andoni, nire sarean sartuta, sareak harrapatu nau, nire bai, esaten dute sarean sartzen dena gero ez duela ateratzerik, eta, bueno, gure hemen geratu gara ezin atera, eta gaina ateratzeko batere asmorik gabe, Lordi, sarean harrapatuta bai, baina hala ere irrati entzuten ari Bai, goituta genden irratiak guin bitartez entzuten, baina baumen dago internet bitartez entzun daitekeen irrati bat, eta horretan aitzindaria, euskaraz irratia digitala hemen Euskal Herria mintzat, irratia.com da, eta orain santu guztien egunean urtebete bete du, eta ia ze kontatzen duten. Interneten bidez egiten den irratia da, ez? Irrati edukiak interneten bidez igortzen dituen ramankulo bat, ez? Antolakuntza bat edo. 3 eduki mota ditugu, ezta? Alde batetik grabatutako elkarrizketak eta grabatutako programak. Bestetik baditugu kanalak, musika kanalak, etengabe musika jarioa emititzen ari direnak. Eta bestetik irratsaioak zuzenean, adibidez, Patxik egiten duena. Jalgiari dantzara da irratiakomek iazko azaroaren batetik daukan saioa, eta esan dezaku saio elektroniko bat dela, azken finean, ez bakarrik modu digitalean ematen delako, internet bidez, baizik eta musika eta kultura elektronikoa lantzen dugu saio honetan. Gure lema da euskal kultura digitalizatzea eta kultura digitala euskalduntzea. Sarean sartuta, interneten sartuta eta zuen webean sartuta, irratia entzun nahi duenak zer egin behar du? Bueno, hemen sartzen garenean ikusten den moduan kanalak daude. Bueno, eskerraldean agertzen dira albisteak edo, iragarpenak, eta eskubialdean lehendabizi azalpen batzuk irratiaren gainean, eta gero kanalak, musika kanalak, kanal nagusia, lehendabizi, eta gero, gaika salkatu ditugun kanaltxo batzuk, eta gero ere egin ditugu elkarrizketa batzuk euskal taldeekin, egin genuen irratsaio bat EZLN-koak joan zirenean Mexikoko kongresura, guk egin genuen zuzenean, horko irrati batekin bat eginda. Eta orain gainera, Bartzelonan, Katalunian euskal musikari buruzko jaialdia egiten ari dira, eta zuek hori bertako kontzertua zuzenean ematen dituzu, ez? Azaroaren 8-tik abenduaren 10 bitartean, hor kontzertu batzuk egiten ari dira, eta guk emititzen ditugu zuzenean, mundu osorako. Batez ere euskal diasporari begira eginda daude kontzertu horiek. Adibidez, gaur gauean 10-etan programa bukatuta ordu laurden batera, izango da Morau eta Mikel Tellerian kontzertua, Bartzelonan. Kontzertu hori zuen webean jasoko duzue, eta mundu osora zabalduko duzue, Bai, hori da. Hortxe batetik irratia.com, zuzenean eta sarean irratia entzuteko parada, eta bestetik esan dizuegu...